Goazen guztio, goazen jainkoaren gana. Jainkoak ezana, betor gure gana. Goazen guztio, goazen jainkoaren gana. Guztion ezaitza hemen bihurtu bedi Kristoren opari. Goazen guztiok, goazen jainkoaren gana. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Arratsalde honetan jangoikoari eskatzen diogu bere gana joan gaitezela, aste santu honetan. Baina bere gana joan gaitezela ez bueltatzeko, baizik eta bertan bizitzeko. Berak eman dezegula, bere ondoan bizitzeko grazia, bere maitasunaren ondoan eta errukia handiaren ondoan bizitzeko grazia. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Jainko alguztiduna, egizu geure uleriegatik erortzen garenok, bizi berri gaitezela, zure seme bakarraren nekaldiari esker, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi behizera, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Ona nere zerbitzaria, nik eusten diodana, nere aukeratua, atsegin dudana. Honengan ipini dut neure espiritua, zuzenbidea ekarriko die herriei. Ez du oihu egingo, ez ahotsa goratuko. Ez du kaleetan entzunaraziko beren mintzoa. Kainabera pitzatua ez du hautsiko. Doi piztua dagoen argimetxa ez du itzaliko. Zuzenbidea ekarriko du leialki, ez du etxiko, ez da hautsiko, zuzenbidea lurrean ezarri arte. Uharteak haren irakaspenaren zain daude. Honela mintzo da jainko jauna, zerua egin eta eratu zuena, lurra finkatu eta landaretza sortu zuena, gizakiei eta lurrean mugitzen diren guztiei bizi arnasa eman ziena. Nik jaun honek salbamen egintzarako dei egin dizut, eta eskutik heldu. Nik eratu zaitut eta izendatu, herriarentzat itun eta nazioentzat argi izateko. Itxuen begiak zabalditzazun, giltzapetuak espetxetik askatu, eta ilunpean bizi direnak kartzelatik atera ditzazun. Jaunak esana. Jauna dut argi eta salbamen. Jauna dut argi eta salbamen. Jauna dut argi eta salbamen. Nork ni beldurtu, jauna biziaren babes, nork ni izutu. Jauna dut argi eta salbamen.
Gaizkileek erasotzen didatenean niren usteko, beraiek nire etsaiak eta arerioak dira irristatzen eta erortzen. Jauna dut argi eta salbamen. Gudarosteak inguratzen banau ere, nire bihotzak beldurrik ez. Nire aurka borroka lehertzen bada ere, nire barrua konfiantzaz betea. Jauna dut argi eta salbamen. Ziur dakit jaunaren ontasuna gozatuko dudala bizidunen lurrean. Itxaron jaunagan, eutxi gogor, izan bihotz. Itxaron jaunagan. Jauna dut argi eta salbamen. Jesukristo guri mintza, argi gure bihotza. Agur gure erregea, zu bakarrik jauna, gure utz egiten errukia izan duena. Jesukristo guri mintza, argi gure bihotza. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Paskoa baino 6 egun lehenago, Jesus Betaniara joan zen. Han bizi zen Lazaro, Jesusek hilen artetik piztu zuena. Afaria eskaini zioten, Marta zerbitzatzen ari zen. Eta Lazaro, Jesusekin mailan zeudenetariko bat zen. Mariak nardo jatorrezko kilo erdi bat lurrun usain gozoduna, balio handikoa harturik, oinak igurtzi zizkion Jesusi. Eta bere hilea adatxez xukatu. Etxea lurrun usainez bete zen. Judas, Iskariotek, salduko zuen ikasleak esan zuen zergatik, ez da saldu ukendu hori 300 denariotan, eta dirua behartxoei eman. Hori esan zuen ez behartxuak axola zitzaizkiolako, lapurra zelako baizik, eta diru poltsa berak zuenez, arabotatzen zutenetik, ostu egiten zuelako. Jesusek esan zion, utzio zu bakean, nire hilobiratzegunerako egin du hori. Izan ere, behartxuak beti dituzue zeuen artean, baina ni ez nauzue betiko izango. Juduetariko asko Jesus Betanian zegoela jakinik, ara joan zen. Jesusengandik ez ezik, baita hilen artetik piztu zuen Lazaro ikusteagatik ere. Apaizburuek orduan Lazaro ere hiltzea erabaki zuten. Ura zela eta herritar askok haiengandik alde egiten baitzuten eta Jesusengan sinisten. Jaunak, esana? Ezenak zuri jauna. Marta, zeuken onena, Jesusen hanketa botatzen ditu. Eta bere hilez, garbitzen ditu, Jesusen hankak. Bestalde, Pilato dugu, beste ikuspuntu bat du, Jesusekin ere bizi izan duena, eta berak, ekonomista bezala, diruaren balioa, eta ez afektibitatea ikusten du.
Eta bestalde daukagu Lazaro. Ez du asko bizi izan Jesusekin, topaketa handi bat izan du, bere bizitza aldatu du, eta bere bizitzaren aldaketa horren sari da heriotza. Hiru pertsona desberdin Jesusen aurrean. Aste santutako lehen egunan, astelen santu honetan. Perspektiba desberdina daude Jesusen baitan bizitzeko. Daukagun afektibitate osoa eta barruko geure mundua jangoikoaren hanketan eta jangoikoaren baitan ustea. Ulertzea, bigarren goera da, ulertzea hau dana ez dula ezertarako balio. Baizik eta kristauon eginkizuna behartsuei laguntzea dela. Eta azkenik, baitare bizi dezakegu aste santu hauek topaketa bat bezala. Jangoikoarekin bat egiten dut, horrek neure bizia aldatzera eramaten nau, eta aldaketa horrek fruituak ematen ditu. Naiz eta munduak ez ulertu, eta naiz eta munduak heriotza eraman Lazaro bezala. Hor dugu, jangoikoak gure baitan sortu dezaketen gauz desberdinak. Bat aukeratu beharra daukagu. Zein da? Eure aukeraketa. Nola bizi izan nahi dugu, aste santu hau. Podemos vivir la vida o estos días que la Iglesia nos regala como tres formas diferentes. Por un lado, dejando toda nuestra afectividad delante de Jesucristo y viviendo en torno a Él, como lo hace Marta. Otra cosa pensando que el cristiano, su función primordial es servir a los pobres. Y otra cosa es, de la misma manera, de Lázaro. He escuchado de un tal Jesucristo, me he encontrado con Él, ese encuentro ha cambiado mi vida, ese encuentro ha hecho que a muchos también cambien de vida, y por eso, porque soy un peligro para los gobernantes, soy sacrificado como mi maestro. Nada apetecible este último. Huiríamos todos de este. Pero nos toca vivir de una manera, esta Semana Santa. Si Dios nos concede la gracia de vivir, esperemos que sí. Pero una manera tenemos que vivirla. Dios nos toca, no nos toca, o nos dejamos tocar por Él. Pues que sean unos días en donde sea un encuentro importante en nuestra vida. Que no sea una Semana Santa más, que ya tenemos muchas de esas, sino que sea una Semana Santa en donde transforme mi vida, en donde haya un antes y un después, en donde haya un encuentro de Dios en mi vida, ese encuentro del amor, ese encuentro de la misericordia,
y ese encuentro del perdón. Dezaizkiogun zenideok eskariak jainkoaitari Jesus jaunaren izenean. Kristau elkarte osoa eta kristau bakoitzak Paskoa ospatzean, bekatu era guztiei uko eginez, ardezala parte Kristoren piztuerari dagokion biziera berrian. Eska dezaiegun jaunari. Garizumaz zehar, bataioan naiz adizkidetze sakramentu hartzeko prestatu direnak, egin ditzala jainkoak bete-betean Kristoren gorputzatal. Eska dezaiegun jaunari. Itxuen begiak zabaltzea, presoak giltzapetik ateratzea, herriei argi egitea jarraizion eginkizun jaingoikoak bere zerbitzariari, jarrai dezala elizak eginkizun hori. Eska dezaiegun jaunari. Jesusen oroigarri, Eukaristia ospatzen lagun egin dezaigula kristau jangoikoaren deiari erantzunez, eta geure bokazioaren arabera jarduten. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Edeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun hogi hau, lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau sengo zegu betiko zorenaren hogi. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun hau, matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau sengo zegu betiko zorenaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Begira jauna bihotzonez, ospatzen ditugun misterio santu hauei, eta geure bekatuak kentzeko, zuk jarraiturik prestatu zenuen Kristoren opariak, eman dezala gugan betiko biziaren fruitua. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Non nahi eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainkoal guztidun beti erekorri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ari baitzaizkiogu urreratzen, haren nekaldi salbagarriaren eta piztuera harrigarriaren egunak. Horietan garaitua izan da geure betidaniko etxaia. Eta horietan ospatzen dugu geure erospenaren misterioa. Honen bitarte, zeure handitasuna aitortzen du aingeruen taldeak, beti pozez elkarturik zeure aurrean. Ona rezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotxak. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zure bizira Osana zeru joietan Bedenkatua jaunaren izenean datorrena Osana zeruko jenetan. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu garduek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez.
Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta bizarela jauna, berriz etorri arte hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zure eskerrak aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna bizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen dugun, Sebastian. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure arpegeren argitan. Errukizak izkiguaren guztiok betiko bizieritxe ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizaldu guztietan zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorzetzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainkoa ital guztion horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zerbetan zerana. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak. Guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emauzu pakea gurogunotan, zure errokiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan zendo. Betiko zorinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pake uzten dizuet neure pake ematen. Bigira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoan bezala emaio zu elizari pakea. Eman batasuna, errag bizi behizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaio zue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun duzu munduko pekatua, emaigozu pakia. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inotu nire etxean zartzeko, baina ez azu hitzu bat eta sendatuko nahi. Jauna, gure jainkoa. Zeru lurren egile,
semea. Guregatik hil zara, aita piztu zaituta. Gure artean zaude, gure artean zaude. Espiritu Santua, bizian bizigarri, ose maile bikaina, malkoetan pozgarri, malkoetan pozgarri, beren katuaz du. Egin dezagun, otoitz. Zatoz jauna zeure herriaren gana, eta gorde zeure maitasun arduratsuaz, sakramenduen bide zagaratu dituzunen bihotzak. Zeure laguntzaz zaindu dezatela beti, zeure errukiari esker hartu duten betiko salvamenerako sendabidea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, ohartxoat, dakizuen bezala meza amaitzean, penitentzi sakramentua ospatuko dugu, adiskidetze sakramentua. Después de la celebración de la Eucaristía tendremos las confesiones, el sacramento de la reconciliación. Jauna zuekin. Emaiezu jauna zeure babesa beren burua humiltzen dutenei eta zaindu etengabe uste ona zeure errukian jartzen dutenak. Pasko jaia ospatzeko presta daitezen, gorputzeko jardueraz ez ezik, baita garrantzizkoagoa den bihotz garbitasunaz ere. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta bedeinkazitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Zurekin postorik, kantari baude, bihotza zotorik. Agur, agur, agur Maria. Eskerrik asko etortzeaten guztioi, zaindu zaitezte, eta bihar elkar ikusten dugu arratsalde eta gabon bat izan dezazuela.